Gaueko 8:30 izanik iritsi zaigu gaurko albiste bildumari tartea egiteko unea. Zer gertatuko da orain Euskal Autonomia Erkidegoko garraio publikoaren deskontuarekin? Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan omnibus lege dekretua indargabetuta bertan behera gelditu dira garraio publikoko deskontuak. Horrek ziurgabetasuna sortu badu ere Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiek aurreratu dute helburua ehuneko 50ko deskontuarekin jarraitzea dela, baina oraindik Espainiako gobernuaren erabakiaren zain daudela finantzak eta ziurtatzeko. Garraiorako laguntzak barne hartzen dituen omnibus dekretua atzera bota du diputatuen kongresuak Madrilen. Alderdi Popularrak, Juntzek eta Voxek aurka bozkatu eta gero. Ondorioz, neurriak ez dira indarrean sartuko. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldundiek eta laukako gobernuak garraio publikoan momentu honetan indarrean dauden ehuneko 50ko deskontuak mantentzeko asmoa dutela adierazi dute. Naiz eta oraindik Espainiako gobernuak neurri horren finantzak eta bermatzeko hartuko duen erabakiaren zain dauden. Izan ere, Euskal Autonomia Erkidegoko garraio publikoaren deskontuaren ehuneko 30 Espainiako gobernuak ematen du. Ehuneko 10 Jaurlaritzak eta gainerako ehuneko 10 aldundiek eta udalek. Baina kongresuak uko egiten badio exekutiboaren errege dekretua baliozkotzeari, ehuneko 50ko deskontua finantzatzeari utziko dio. Neurri hauek 2022ko irailetik daude martzan, orduan hartu zuten konpromisoa gobernu zentralak eta autonomiek euren garraio zerbitzuen prezioa gutxienez erdira jaisteko. Gauzak horrela, Alababuseko Foru autobusek deskontuak mantenduko dituzte gutxienez urtarrilaren 31 arte. Ordura arte luzatu baitzituen aldundiak garraiorako laguntzak. Nola nahi ere, Foru erakundea deskontu horiek ekainaren 30 arte mantentzeko lanean ari dela adierazi du. Hasiera batean aurre ikusi bezala. Gasteizen Tubizak urtarrilaren batetik aplikatzen diren ehuneko 50ko obariari eutsiko dio. Boen ofizialki uko egin izana argitaratu arte. Euskotrenek momentuz Gasteizen eta Bilbon zituen deskontuak mantenduko dituela jakinarazi du. Bizkaibuseko autobusei dagokionez, Bizkaiko Foru Aldundiko garraio sailak gaur egun aplikatzen diren deskontuak mantentzea aurrikusten duela aditzera eman du. Udaliturrien arabera, Bilbobusen, metroan eta Artxandako funikularrean egindako bidaietan ehuneko 50ko deskontua mantenduko dute, beti ere barik txartelarekin ordaintzen badira. Alabaina, hauek guztiak otsailaren 20an desagertu egingo dira. Gipuzkoako Foru Aldundiak bere aldetik baieztatu du Gipuzkoako garraio agintaritzak duela 2 aste sinatutako akordioak bere horretan jarraitzen duela. Beraz, lurraldebuseko ehuneko 50ko deskontuak mantentzen direla. Era berean, Renfek iragarri du ostegunetik aurrera ezin izango dela doako abonua erosi, ez da deskontudun txartelik ere. Dena den, ohiko bidaiarentzako doako abonuak apirilaren 30 arte egongo dira indarrean. Bilbotik 50 kilometrora Urdaibai biosferaren erreserban Ogoño lurmuturraren alboan kokatzen da Laga hondartza. Hondartzako duna suntsitu dutela salatu du Lagaren aldeko herri plataformak. Hona analizia Udan Arbeoren eskutik. Laga Ibarrangelun dagoen hondartza da. Zehazki Urdaibaiko erreserban dago, Ogoño lurmuturreko aitzaren azpian, Bizkaian. Iragan azaroan hondartza garbitzeko lanak hasi zituzten. Bidunak lotzeko obra zela ere zabaldu zen. Kostaseko har bat bidali zien udalari elementu antropikoak kentzeko lanak hasiko zirela jakinarazteko eta duna sistema berreskuratzeko. Halere udalak naiz hedabideari jakinarazi zion udalari Eusko Jaurlaritzari eta Urdaibaiko biosfera erreserbako patronatuari ez zitzaiela baimenik eskatu obra hori egiteko. Hori ala Ibarrangeluko alkate Jose Maria Ziluagak lan horiei buruzko informazioa eskatu zion Kostasi. Obra horiek oker zeudela iritzi zion eta udalak erakundekin hitz egingo zuela esku hartza ahalik eta txikiena izan zedin. Bertako bizilagunen lan hauekiko desadostasuna adirazi eta elkarretaratze jendetxo egin zuten hondartzan. Lagako lehen mugimenduetan ikus zitekeen hondea makina baten bidez hondarra lekualdatu zutela. Bertakoen arabera duna barra bat eraiki nahi da modu artifizialean, lehendik dauden biduna konektatzeko, eta duna berriak 80 zentimetroko altuera izango du. Inguruko herritarrek ez dute proiektu beharrezkotzat ikusten diotenez oreka dago ingurumenarekiko errespetuaren eta hondartzan egin ohi diren jardueren artean. Proiektuak onurak baino kalte gehiago eragingo dituela uste dute. Orain lanak hasita dunaren hondamena eta estropizioa salatu ditu Lagaren aldeko herri plataformak. Nabarmendu duten ez duna inongo aholkularitzarik eta ikuskapen zientifiko biologikori gabe suntsitu dute. Zehazki dunaren hegala hondea makina batekin bota dutela jakinarazi du plataformak.
Kendutako landareak berriro landatuko dituzte, baina egindako kaltea ezin dela konpondu deitoratu dute. Bada duela urte batzuetatik ona Bizkaiko Aldundiak dunak biziberritzeko plan badu abian. Hondartza ez dago urbanizatuta naiz eta jatetxe bat eta etxebizitza pare bat dauden. Horietako pare bat ere itxe egingo direla ere esan zen hondartza berriro naturalizatzeko. Azaroan Foru Aldundiak iragarri zuen proba pilotu bati ekin ziola besteak beste Laida eta Lagako ohareatzetan. Substantzia antropikoak kenduko dira. Alegia, plastikoak, obra hondakinak, ehunak eta abar, eskuz, eta korrontek itsasertzera eramaten duten zati organikoa, adarrak, enborrak, algak eta abar, arearen gainean utziko dira pertsonen osasunerako kaltegarriak diren hondakinak izan ezik, esaterako animalia hilak. Helburua da itsasertzeko hondakin natural horiek beren eginkizuna betetzea, hau da areako ekosistema garatzen laguntzea. Dunek kostaldea babesten dabe, haize zakar eta olatu handietatik eta itsasoaren mailaren igoeratik. Ezin naturalak dira. Biodibertsitatea kontserbatzen eta uraren kalidadea mantentzen eta hobetzen be laguntzen deusku. Arrazoi horrekaitik, guztiakaitik kontserbatu eta babestu beharreko naturguneak dira. Baina argi utzi zuten lan horiek eskuz egingo direla, eta ez hondeamakin baten bidez, lagan ikus daiteken bezala. Lagaren aldeko herri plataformatik jakin nahi dute ea lan hauek beti eredunaren interventzioni dagokionez Bizkaiko Aldundiaren eta Urdaibaiko patronatuaren aldeko informerik badaukaten edo kostaz bere kabuz ariote den egiten. Testuinguru horretan emanez diren azalpenak emateko eskatu dute plataformatik. Ingurumenaren gainean eragina duten proiektu guztiek azalpena behar dutela herritarren parte hartzea eta gizartaren adostasuna bermatuta. Bi hamarkada bete ditu Euskal Herriko laborantza ganbarak, Iker Elosegi ganbarako kidearekin hitz egin dugu. Hastapena, Ipar Euskal Herriko lehen sektorea eta elkartaren egin beharrak izan ditugu hizpide. Entzun. Euskal Herriko laborantza ganbarak 20 urte bete ditu. Laborantza garapenerako elkartea da. ELB Ipar Euskal Herriko nekazarien sindikatuko laborari sortu zutena 2005ko urtarrilaren 15ean. Hasiera gogorra izan zuten agintari frantsesen aldetik. Epaituak ere izan ziren, baina auzitegiak errugabetza jo eta ordutik estatus legala dauka ganberak. Laborantza ganbara sortu zen 2005an, sortu zen frantses estatuak ez baizuen onartu egitea Ipar Euskal Herrirako laborantza ganbara ofizial bat, hemen den instituzione bat, ez duen onartu, eta ELB sindikatuak hor dago botazioan, erranez urte bat daukazu estatu maitea egiteko laborantza ganbara ofizial bat Ipar Euskal Herrian, eta ez baduzu egiten guk egiten dugu. ELBek hor dago hori otazuelarik, bazakien ez zuela erantzun baikorrik ukanen, baina bazakien baita ere bazuera aski indar, laborarien artean eta bereziki jendartean artean, halako proiektu bat laguntzeko eta buru bat ere maiteko. Ipar Euskal Herriko laborantzaren arazoi aurre egiteko antolatu ziren eta horretan dihardu laborari txiki eta hartainen alde eginez. Biltzar orokor batek, bulego batek eta talde profesional batek osatzen dute elkartea eta ganberak Beñat Molimos eta Francis Peiniaur ditu lehendakari. Gu ari gira hor 22 bat pertsona lanean, egun gutxiz ari gira laborariekin, laborantza herrikoiari buruz, aholkularitza, lan teknikoak antolaketan laguntzen, hori da gure ofizioa. Laborantza herrikoi eta iraunkorraren alde lan egiten dute, laborantza eta laborarien zeinketan eta tokiko garapenaren alde. Ipar Euskal Herriko nekazari eta abeltzainen egoeran sakonduz, badira etxaldeaz bizi diren 3800 bat. Laborantza ikusmeldetik, oraindik badira etxalde tipi eta ez da hainitz, hemen Ipar Euskal Herrian, badira 3800 inguru, bataz beste 30 hektara ikustenak eta hortaz bizi direnak. Dira pertsonak 7.000 edo 8.000 inguru, eta denbora osozko lan postuak bezala 4.000 beraz, oso dentsoa den eta eremu bat dago laborantza eta laborari kopuru aletikan. Eta hemengo laborari etxalde gehienetan egiten den laborantza eredua da, laborantza herrikoia deitzen dugun eredu hortakoak. Ez da sobera joan beste leku batzuetan bezala, intensifikazioa asto batera, horre esotzen dituen arazo guztiekin, baizik eta gelditu edo auto batzuek egin ditu, ekoizpen gaitatezkoak egiteko, sormarkekin, mendia baliatuz, eta azkenean historikoki egin den sistema horren segidan, sobera lerratu gabe eta industrializazioaren inguruan. Eta hori da guk dugun xantza bat hemen iparraldean.
Esan bezala 2 hamarkada bete ditu ganbarak, eta 20. urte betetze urtarril honetan ospatu duten lehenik Ainiza Monjolosen. Baina 2 hamarkadek festa egun bat baino gehiago merezi dutelakoan, apirilen jarraituko dute ospatzen, Eletako plazan hain zuzen. Bazkari herrikoia animazioak eta kontzertuak izango dira. Eta hor eginen dugu, pixka bat, festa berezi bat ere bai, 20 urte ez baita uste guziz ospatzen. Urte amaieran berriz Lurrama Laborantza herrikoiaren feriaren 20. edizioa antolatuko dute. Osasun publikoaren aldeko herri plataformak otsailaren batean kaleak hartzeko deia egin du osasun sistema publikoaren defentsan. Osasun publikoaren aldeko plataformak salatu duenez, Eusko Jaurlaritza estrategia orokorra garatzen ari da osasun sistema publikoa desegiteko eta privatizazioa bultzatzeko. Osasun sistema publikoak norabide aldaketa bat behar du, eta horri Euskal Osasun Itunaren mahaitik haratago heldu behar zaio. Premiazko arazoek eskatzen dituzten konponbide ez gain, mahai horrek beharrezko egitura aldaketak adostu beharko lituzke osasun publikoa, doakoa, unibertsala eta kalitatezkoa bermatzeko. Honako neurri hauek aplikatzeko gai izan beharko luke aipatutako maila, privatizazioa geldiarazi eta sistema publikoari baliabide ekonomiko gehiago eman, lehen mailako arreta indartu, langileen lanbaldintzak hobetuz eta plantilla nahikoa, egankorra eta prekarizatu gabea bermatuz. Azken batean, kudeaketa eredu gardena eta parte-hartzailea garatzeko gai izan beharko luke Euskal Osasun Itun honek. Gaur egun, promesa asko entzuten ditugu, baina ez ditugu aldaketarik ikusten. Aitzitik, murrizketak eta privatizazioak ugaritu egin dira. Horregatik, osasun publikoaren defentsarako plataformek eta manifestua sinatu dugun eragileok uste dugu beharrezkoa dela mobilizazioei eustea, egoera hori salatzeko eta osasun sistema publikoa defendatzeko. Horretarako, otsailaren batean 3 herrialdeetako hiriburuetan, Bilbo, Donostia eta Gasteiz, egingo diren manifestazioetan parte hartzera deitzen dugu. Agendarekin segiz, urtarrilaren 25ean, eguerdeko 12etan alderdi eder musika, dantza eta batasunerako agertoki bihurtuko da musika eta dantza palestinarekin mobilizazioa dela eta ekimena kulturatik elkarteak antolatu du Donostiako udalaren musika eta dantza eskolarekin eta Euskal Herriko musika eta dantza eskolen elkartearekin lankidetzan eta Palestinako herriari elkartasuna adieraztea eta jasaten ari diren genozidoaren amaiera eskatzea du helburu. Ez galdo. Kendu dizkigute gure lurra eta haziendak errefuxiatuak. Palestinaren egoerarekin oso konprometitua sentitzen gara, baita une honetan ere, zuetenea egon arren. Eta konpromis hori agertu nahi dugu datorren larunbatean, 25ean hementxe alderdi ederren. Eta duela urtebete bezala bi helburu nagusi ditu. Palestinako herriari elkartasuna adieraztea eta jasaten ari diren genozidioaren amaiera eskatzea. Ekitaldia adierazpen artistiko eta kultural bat izango da. Parte hartzailea, hori azpimarratu nahiko genduke behin eta berriz, herrikoia. Musika eta dantza hizkuntza unibertsal gisa kombinatuko dituena. Anaitasun, babes eta salaketa mezu bat transmititzeko. Eguneko une nagusietako bat emanaldi kolektibo bat izango da. Non musikari eta dantzariek Palestinaren zauriak abestia interpretatuko duten. Soka dantza kolektibo bat ere egingo da, dantza tradizional mota bat. Oraingoan, komunitate eta erresistentzia keinu gisa berrinterpretatuko dena. Parte hartzaileek eskutik helduta genozidioaren aurrean batasuna eta sendotasuna simbolizatuko dituzte. Beste pieza nagusietako bat, txoriak txori abestiaren interpretazioa izango da, askatasunari eta herriarekiko loturari buruzko ere eserkia da, eta zabalik egongo da nahi duten guztiek kantuarekin bat egin dezaten. Era berean, mendian gora kanta ere abestuko da. Bi piezak kultura eta memoria kolektiboan sakon arratuta daude, eta parte hartzera eta hausnarketa partekatura gonbidatuko duten une nabarmenak izango dira.
Greban dira hezkuntzan, ELA, Comisiones Obreras Lab eta Stella sindikatuek Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban unibertsitatez kanpoko hezkuntza publikoan egindako grebaren bigarren egunaren jarraipen zabala nabarmendu dute. Sindikatuen arabera, grebaren bigarren egunaren jarraipena 75%koa izan da. Adi analiziari. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza publikoko irakasleek greba egin dute astearte eta asteazken honetan, LAB, ELA, Comisiones Obreras eta Steilas sindikatuek deitu dute deialdia eta 75%tik gorako jarraipena izan du bi egunetan sindikatuen arabera. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak aldiz 48%ra jaitsi du grebaren jarraipena. Mobilizazioen bidez besteak beste, lankargak arintzeko, erretiroa aurreratzeko edo erosa ahalmena berreskuratzeko eskatzen dute. Aritz Bilar LAB sindikatua, Miren Zubizarreta ELA sindikatua. Gaurkoan aldarrikatzen duguna da, lehenik eta behin hezkuntza saila mahai gainean jarri ditzala bai sindikatuok adostu ditugun aldarrikapen horiek, izan ere orain arte ez da benetako negoziaketarik egon. Aldarrikapenak dira 15 urtez berritu gabe dauden hitzarmenak berritzea. Eta aldarrikapen nagusiak dira lan zamak arintzeko neurriak jartzea mahai gainean. Izan ere azkenengo urte hauetan asko igo dira lan zamak, eta eskatzen duguna da etapa guztietan ordu lektiboen jaitsiera. Erosa ahalmena berreskuratzeko neurria jartzea mahai gainean, 120ko erosa ahalmenaren galera pairatzen dutelako langile hauek. Bestalde bai eskatzen duguna da gazte berritze plan bat, aurre erretirorako egon daitezen neurriak. Lan osasuna bermatzeko neurriak hartzea eta enplegua konsolidatzeko eta behin-behinekotasuna 8%ra jaitsi eta lanpostu publikorik ez suntsitzeko aldarrikapenak dira nagusiki euskalduntze eta hezkidetza plan eraginkorrekin batera. Bestalde baita ere ordezkoen lan baldintzak defendatzeko bildu gara hemen. 27.000 irakasle egon dira grebara deituta eta besteak beste, irakas jarduera erabat geldirik egonda Salburuan, Amara Berri Urbietako eraikinean edota Atxuri eskolan. Irakasleen artean haserrea nabaria da. Uste dut gure lan baldintzak borrokatu barritugula. Eusko Jaurlaritzak azken urteetan egin ditu nahikoa murrizketa, atzera pauso. Azkenengo urteetan gehien bat lanzama areagotu da pilo bat, burokrazia pilo bat egin behar dugu eta askotan ez daukagu denborarik umei arreta zuzena emateko. Eta atzera pauso horiek berreskuratu behar ditugu eta gainera lan baldintzak hobetu, hurrengo urteetan ere hezkuntza publikoa kalitatezkoa izateko. Eta gu irakasleok egon behar gara, umeekin egoteko, irakasteko, arazoak konpontzeko eta ez dago denborarik apenas, azkenengo aldian hori behar den moduan egiteko. Sindikatuek iragarri dutenez, Euskal Autonomia Erkidegoko herrietako ikastetxeetan ere erantzuna eredugarria izan da, eta era berean salatu dute Eusko Jaurlaritzak ezarritako gehiegizko zerbitzu minimoak direla eta milaka langileri greba eskubidea ukatu egin zaiela. Bi greba egun hauetan irakasleek oso mezu argia helarazi diote Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailari, aldarrikapenekiko erantzunik ez badago, grebetan jarraitzeko indarrekin daudela. EH Bilduk bere aldetik hezkuntza publikoaren gatazka herri perspektibaz aztertu beharra dagoela dio. Eta momentu honetan badira 3 elementu, bat jaiotze tasarena, bestea migrazio fluxuena eta bestela digitalizazioarena, nolabait erabatean baldintzatzen ari direnak hezkuntza sistemaren eta hezkuntzaren bueltan ditugun kontu horiek, ez? Eta guzti honek eskatzen duena da, sakoneko eztabaida bat, herri perspektibatik eraiki behar den sakoneko eztabaida bat, ez dena mugatzen lan baldintzetara, baina lan baldintzak ere badira horretan kontuan hartu beharreko. Hain zuzen Pradalezen gobernuak aurre egiten dion lehenengo greba da, eta greba saihestu nahian gutuna bidali zien hezkuntza sailak familiei eta irakaslei eskutitzean sailak berretsi egin du urteak daramatzala ikastetxeetan egunero dedikazioarekin eta konpromisoarekin lan egiten duten hezitzaileen lan baldintzak hobetzeko ahalegin sendoa egiten eta azpimarratu nahi izan du sindikatuekin negoziatzen jarraitzen duela, horregatik dela zaila grebarako deialdia ulertzea, negoziazioak zabalik dauden une honetan. Y en un momento en el que toca hablar de educación, porque tenemos ahora mismo, o estamos en un momento de transformación,
pues de repente pues viene una huelga cuando están activas las mesas de negociación. Un calendario desde el inicio del curso hasta finales del curso, ¿no? Entonces de ahí ha venido un poco la sorpresa. En ese sentido, nosotros seguimos diciendo que estamos abiertos al diálogo. Otsailaren 26 eta 27 irakasleak kalera aterako dira berriro eta berrin egingo dute aurreskola partzuergoko eta sukaldetako langile eta garbitzaileek. Orotara 30.000 langile daude lan uztea egitera deituta. Kulturarlora salto, hamarkada bat betez agur esango du Zama Doinuz arindu jaialdiak, Etxarri Aranatzen ospatuko da asteburu honetan. Zama Doinuz arindu elkartasun jaialdiak 10. edizioarekin esanen dio agur urtarrilaren 24an eta 26an. Etxarri Aranatzeko sare herritarrak antolatzen duen jaialdiak 2016an urtean ditu hastapenak. Auzolanean oinarritzen den euskal preso eta iheslarien etxeratzearen aldeko ekimena izanik, beti ere jaialdiak dioen bezala preso eta iheslarien senideen zama arintzeko helburuarekin. 1987ko udazkenean, Ajurianeako itunaren babesean, euskal presoen sakabanaketa etorri zen. Etxarri Aranatzeko herria itun horretako biktima bat izan zen eta presoen destino berriak Sevilla, Cartagena, Córdoba, Puerto eta Bar izan ziren. Sakabanaketak herriarentzat erronka berria suposatu zuen. Herriak bat egin behar izan zuen eta ondorioz zama hori arintzearren jaialdia sortu zuten. 10. edizioa berritasun eta sorpresaz beterik egonen da. Aurreko 9 urteetan Etxarriko kulturretxean ospatu da eta 2 emanaldi egon dira. Jaialdia barrutik ezagutzeko aukera izan dugu. Horretarako, Mikel Mundiñano, Zato eta Kitz Mandiola antolatzaileek jaialdiaren sorrera eta ibilbideak kontatu digute. Bueno, esango nuke hausnarketa baten ondorioz izan duzela, ez, pixkat eta prozesu horren baitan, ikusten genuena zen, behar bat ere bazegoela gure herrian zama arintzeko, ez? Zergatik zama arindu? Egia esan urtetako eta azken hamarkada guzti hauetan gatazkak, Euskal Herrian gertatu den gatazkak sortu dituen ondorioak, ondorio horien zama izugarriak geneukalako gure herrian, ez? Eta datu handirikan ez dut emango, baina gutxirekin ere hori somatzen dugu, ez? Azken batean, 1975 urtetik, hau da, orain dela azkeneko 50 urtetan oso hilabete gutxitan egonda Etxarri preso iheslari deportaturik gabe, hori bada, ez bakarrik hori, aipatu dezakegu 35 herritarrek ezagutu dutela espetxea, batzuk oso kondena edo urte askoz egon direnak espetxean, 20 urtetik gorakoak, beste batzuk motxaxegoak, motxa baldin badago, espetxealdi motzik baldin badago bintzat. Bueno, Peio Marinelaren herritarra espetxean hila nolabait ere 1993 urtean. Azkenean, gatazka honek ondorio asko utzi ditu herrian eta ondorio horien zama nolabait ere agerikoa zen, ez? Egunero somatzen zen, egunerokoan nabaritzen genuen, zama hori bazegoela, ez? Azkenean, astebururo herritar asko milaka kilometro egitera behartuak zeuden, preso horien senideek nolabaiteko sufrimendu hori laguntzeko behar bat ere bazegoen, eta kontestu hortan sortu zen, zama arintzeko behar horretatik, eta pentsatu guruna zen, zergatik ez doinuz arindu, ez? Zergatik ez musikaren bidez eta kulturaren bidez, herri honetan urte guzti hauetan egon den zama hori, zergatik ez musikaz eta doinuz arindu. Herriak herriarentzat maitasunez sorturiko jaialdia da. Urteetan zehar erreferente bihurtu dena. Bai, auzolana da oinarria, ez? Ekimen honetan ere bai, ez bakarrik lantalde motorrarena edo, baizik eta gero inguruan, sarean edo esku bat botatzen egon den hainbat eta hainbat jenderi esker, ez? Eta hori izan da nik uste dut gure oinarrian gauzetako bat, izan den bezala sormena eta musika izatea, ez, arintzeko bide bezala, ez? Eta geldi nik uste joan zela formatua finkatzen, esan duen bezala herrian erreferente bat izaten ere, bai lan egiteko, bai ikustera etortzeko, eta baita inguruko herrietan ere, bai, ez? Gurain, Goierri, ez, Leitzaldea, ez, Iruñerria, eta beste herri batzutatik ere, ez? 9 urte hauetan 4.000 pertsona baino gehiago jaialditik pasa dira, eta 60 talde baino gehiago.
Erronka handia suposatu duen arren, azken edizio honek datu horiek gaindituko dituela diote antolatzaileek. Hori, adibidez gaurtengoa potenteago da, eta zenbat lantalde guztira gaude, zenbatekoa zen... Egun da 50 herritar, modu batean edo bestean, txanda batean edo bestean, nola baitere bere ekarpena egingo dutenak asteburu honetan bai. Hori da, eskua botatzen edo hau dena egiten. Urte guztietan, aurreko 9 urte guztietan, areto txiki honetan egin dugu, baina 2 sesio egin ditugu, 2 bete dira, eta aukera eman diogu, jende desenteri, datuak ere baditugu, 9 urtetan ia 4.000 persona pasatu dira Zama Doinuzari egin du jaialditik, eta 70 taldetik gora, lehen punta-puntan dauden 70 taldetik gora. Kideek adierazi dutenez, naiz eta egoera ez den orain dela 10 urte zenaren berdina, eta zama askoz arindu den, etorkizunean prest daude lanean diharduteko. Ez mezu aurre uzten dugu, zama arintzeko alegin hortan pozez goazela arindu dugulako, baina oraindik badagoela hemen zer arindu, eta bide horretan, etxarrik nik uste dut berriz ere, hemendik aurrera behar den guztietan alegina egingo duela, zama hori arintzeko. Eta gure helburua hori da, zama behin betiko atzean gelditu, eta behin betiko herri honek egin dezala elkarbizitzara eta etorkizunera aurrera. Jaialdian parte hartu ezin dutenek ikusteko aukera dute ere. Horrek egiten du ere berezi, Zatok esan duen bezala. Presoek espetxetan disfrutatzeko aukera dute 11 eta ahotsaren eskutik. Senidek urtero esaten digutena, azkenean musikaren bidez eta ekimen eta proiektu honen bidez arindu diegula nola baitere zama hori eta gu horrekin gelditzen gara. Horrekin, gero presoak ere telebistan ikusiko dute, hori era aipatu beharko genuke igual, behin jaialdia bukatuta, handik hilabetera edo, bai ahotsak eta bai 11 telebistak ere bai, botako ebitituko duzuela nola baitere kontzertu hori, eta alde horretatik ere bai, bada guretzako txute garrantzitsu bat ez jakitea, senideak nola baitere senideen zama hori arintzen dugula, eta jakitea ere bai, espetxe barruan daudenak ikusten ari direla, eta nola baitere bere modura ere gozatzen ariko direla gure jaialdiaz, nik uste dute merezi duela. Jaialdietan ohituta ez gauden arren, Zama Doinuz arinduk bere formatu berezia du, igandean eta akustikoan baita. Eta horrek egiten du berezi. Musika ez ezik, urtero gai desberdin bat lantzen dute. Bai, nik uste dut baduela bere eduki edo mezu garrantzitsua, hau ez da kontzertu soil bat, hemen urtero zerbait kontatu dugu, urtero gai bat atera dugu, urrunketa dela edo motxila dunumen kontua dela edo isolamendua dela edo ume presoak edo ume presoen egoera, orduan hor gai ezberdinak landu ditugu eduki batekin, nolabait ere hori ere guretzako oso garrantzitsua zelako, kontzertuaz aparte mezu bat zabaldu nahi genuelako, mezu bat aireratu nahi genuelako, azken batean preso iesle eta deportatuen eskubideen aldeko mezu bat ere zabaldu nahi genuelako. Istorio guztiek hasiera bat eta amaiera bat izan behar dute, eta honakoa izan da Zama Doinuz arinduk izan duena. Etxarrirentzat beti erreferente izanen da jaialdia, baina bada garaia aurrera egiteko. Hala ere, Zama arindu den arren, asko gelditzen da egiteko. Arrazoi asko egon daitezke ez, baina nik uste dut ere bai, etapak isten ere ari garela presoen egoerei dagokionez, ez dugu horrekin esan nahi hemen ezer bukatu denik, baina ikusi dugu baita ere, gure herriko egoeran ere bai, eman direla urratsak, egoera hobean gaudela, Zama arindu dela, naiz eta oraindik behin betiko zamarik ez den amaitu, ez. Hortaz, ikusi dugu ere bai gure jaialdiak oso emankorra dela, baina bere iraupena era ezin dela urte luzetan mantendu, eta uste dugu baita ere ongi egindako gauzak eta herriarentzat egindako gauzak, maitasun eta ilusio guztiarekin egindako gauzak ere jakin behar dugula isten, ez? Eta isten zapore onarekin, Zama arindu dugunaren zapore onarekin, eta jakin da, oraindik Zama behin betiko. Ez dagoela nola itera amaituta, baina arindu dugula eta zapore horrekin ikuste dute badugula arrazoia pozik esateko bukatzen dela. Aurten itxiera emanen dute Unidad Alavesa, Eskabidean, Juantxo Arakama, Brigadeloko, Bulego, Eldrogas, Einautelorrieta, Gatibu, Olaien Ziarte, Nogen, Porrotx, Gorka Urbizu, Zea Maiz eta Zetak taldeek. Eman nahi izan diogu amaiera polit bat, ez?
pixkat lantaldeak ere gehitu dira, lanare bai, eta horregatik, aretoan hemen egin beharrean, txarriko hori eskolan egingo dugu, eta pixka bat ere eman nahi izan diogu 2 eguneko saioa, ez? Ostiralean gaztetxean egingo ditugu 2 kontzertu, nahi duenak oraindik sarrerak eskuragarri ditu, Unidad Alavesa eta Eskabidean, nahi duzu animatu, eta igandekoa bai dena sarrerak agortuta daude, eta hor ja zaman azkeneko 10 urtetan parte hartu duten talde dexente daude, eta horrela emango diogu pixkat itxiera edo. Eta mimo askorekin egin dugu lana, ez? Gure tentsio eta gure zera guztiekin, baina nik uste dut hori ere isladatuko dela. Etortzen denarentzat eta... Hor balio polit batzu daude, hor egin den elkarlana, elkartasun hori, eman diren hainbat eta hainbat balio nik uste dut irabazi ditugula, gurekin gelditzen direla, eta berriz ere, gu arro egoteko moduko proiektu bat aurrera eman duela herri honek, eta zoriontzeko modukoa dela, hortaz guztiei eskerrik asko. Besterik ez gure aldetik, badakizu euskarazko berri gehiagorako sartu 11.eus atarian edo kuskuxeatu gure sare sozialak. Ongi izan.